Erdi baino gehiago bai, bataz beste. Izan ere, aipatu duzue, estatuan baino nabarmen gutxiago saltzen dira etxe bizitzak hemen Euskadin, eta lurraldeka ere datu bat azpimarratzeko modukoa. Hemen, Araban, 176 jaitsi da etxe bizitzen salmenta, etxe bizitzen salerosketa. Hori aurreko abenduko datua da. Eta Bizkaian aldiz, 112 jaitsi da, eta Gipuzkoan 104 bada tartea. Eta adituek hori xebera nabarmentzen eta baieztatzen digute. Gero eta hilabete gehiago behar, etxe bizitza saltzeko, eta noski, gero eta merkeago saldu behar. Gertatzen ari dena da bataz besteko epea etxebizitza saltzeko luzatu egin dela, ez? Momentu honetan etxebizitzan barrian epea izango da 20 hilabetekoa, erabilitako etxeetan 15 hilabetekoa, eta ondala 5-6 urte merkatua beste egoera baten zegoenean, orduan esan behar da, orduan epea bataz besteko epea izango zala 3-4 hilabetekoa bakarrik.